iritsi gera Singapurrea eta han emaitza onak eduki ditugu. Paris eta gero da urte bat nun pixkat gauzak lasai hartu ditzazkezun, orduan urtarri arte ez genuen inolako sesio doblerik edo zer egin. Baina, bueno, nik uste oso ondo iritsi gala, urte luze bat izan da, nun gauz asko lantzeko aukera izan dugun eta nik uste oso pozio dela biok. Jokalari berri bat zegoela ez, eta bueno, ez genuen guztiz ondo kontrolatzen ze markar arte iritsi zeiteken. Baina, bueno, ni oso ondo nabaritzen nintzen, goizian eliminatorian oso ondo egin unigeri, bat zeien, eta bueno, atxaldean ondo egiteko aukera neukala banekien, eta bueno, gero bai egia da, beraien elbarritasunagatik, normalian ni baino azkarrago pasatzen diala lehenengo 50 metroak, eta bueno, itzulera horretan, hor dakat nik nire indarra haiei harrapatzeko, eta beti aurten ere beste erremontada batekin ikusteko ere polita da. Azkenean marka jaistea beti da polita eta garrantzitsua, eta beti ematen digu indar horri berdin lanean jarraitzeko. It's going to be Inigo Lopez Sanz again. He is the champion, 105.29. Fast got his reward with a silver medal, and Yaraman takes the bronze for Turkey. Bi urtetan pixkat bularren ibili naizela txukuno eta azkarrago, orduan alde horretatik domino horrekin pixkat, domino horrekin edo proba horrekin pixkat pendente goden, baina ondo duzia, nire gurasoak ere lehenengo gunean lareunak egin zuen, ondo sorte hon, abertzen muzi joan, orduan bi domino horiekin butatzea, oso pozik. Talde oso ona dakagu, relebotan egiteko kombinazio desberdin asko, baina gu gure froga individualetan maila handia auki dugu eta horrekin aukera izan dugu relebotan igeri egiteko eta parte hartzeko. Orduan, dakagun taldearekin dominen burrukan egon geha, aurten urrezko domina lortu dugu eta oso pozik azkenian taldekide guztiak egon gera hor podiumean eta momentu polita da. Bukatuta gero nik behintzat arginekan, la urte gehiago nahi nitula, Los Angelesa iritsi nahi nula. Orduan, nik uste zikloa oso ondo hasi dugula, argi dago dela la urteko karrera bat ez dela ogain bakarrik, orduan nire intentzioa behintzat da aliketago beren iristea Los Angelesera. Talde oso potentia eta polita dakau, nik uste talde mailan inogok esan duna, erreleboekin eta dena aukera hor daudela eta ate desentirik izten diala, orduan, nire intentzioa behintzat da hori. La urte gehiago, ja 3 gehiago egitea. Bai, azkenean, beti helburu garrantzitsuena Joku Paralimpikoak dira, baina urtero badazkagu munduko txapelketak edo Europako txapelketak, orduan, urtero jarri behar ditugu helburu politak hobetzen saiatzeko, baina beti pentsatzen Los Angelesen.